a tecnologia a responder na origem da tudo o tema se na papo chinelo e teraputi governo governo gero eta zentralistak baten indarrekin bukatu nahi da. Zazpi provintzietan ez dugu gurea ez den buruzagi baten beharrik. Agintari hartzek uste badute ere, arbor batek ezin dezake berea ez den adan bat kontrolatu. Guk ditugu gure ostoak berdetuko eta gure loreak koloreztatuko. Gure kulturak gaitu egiten, baina orain guk dugu gure kultura egiten. Besteen bare, euskal kulturak modernizatzen jakin izan du bere sokoan zahartzen egon gabe. Ez balitz modernizatu, nola iran zitzakeen hainbeste urte. Guk dugu gure kultura egiten eta gainera nahi keniz. Nahiz eta etxian begirela erakosten digute, ez dugu pareta bat jartzen gure begirada. Eta begirada honek, idekiako egiten gaitu beti gehiago. Jendea ohartzen ari da, ez girela hotxo behintzat, baizik eta gobernuek nahi gaituztela beltztu. Beste nonazpenean gida aberasten eta sendotzen. Ez ezaguna ezagutzeko nahiak gaitu jakintzuago bilakarazten. Euskal Herriko edo ego edo sustraikipiak jan nahi dituzte sator, nafarta, euskaldu, anaia batzen badakigu gure izaitea aldarrikatzeko eta egia eraikitzeko. Gora Nafarroa! Gora! Gora Euskal Herria! Gora! Baizu gini baitzen da, horien emlare eskuak zainak idatzia du eta gogu erikoi bata eta nahizuko kantua eskainak izan da eta aigurri guziare baina nahiziki kantu egideari benendo hauetan egun txarrak pasatzen baitutu edo esasunaren handotik egun da gero Aina
goren eguna izanez, golaz ez gindezkora horiek antakuko. Golaren mentzua diguria ikutzen dira. Goizean gehioetik eta unago negitikande Iotan rean bastan daukazu Iberea erbore Ezkerreta Zerriberia Zerriberan duzaire Zureko zian Tantagoare Thank you.
eta berari